Gaur hitz egin dugu abiatu gara Klutren manifestotik eta merkatuaren metaforatik. Ekialdeko merkatuak, mendebaleko merkatuak, eta merkatuak elkarrizketa direla. Eta internet elkarrizketa dela. Hortik hasi gara, eta gero interneten geu garela medioa, eta ia kontzientzia, geroz eta kontzientzia gehiago hartzen ari gara geu garela medioa, geure esku dagoela geroz eta gehiago hitza hartzea eta hitza trukatzea. Ari da ikusi dugu nola internetek jaso duen auzolanetik desente, orain beste modu baten deitzen zaio, wiki, eta wiki moldea, hori pixka bat aztertu dugu, ze emaitzak eman dituen wiki molde horrek lanian, hainbat hizkuntzatan. Gero aztertu dugu enpresa arrakastatzuek ze ezaugarri dituzten interneten, eta behin hori ikusita etorri gara Euskal Herrira eta pare bat adibide ikusi dugu Euskal Herrian. Horren ostien sartu garaia 8. probintzian, hau da Euskarak interneten duen eremu horretan, eta pixka bat ikusi dugu zer egindan 8. probintzia horretan, euskeraz. Hitz egin dugu euskaltzale tipologia berri bati buruz, euskaltzale informatika zale sarean lan egiteko gertu, internet erabiltzeko gertu, eta bar, pixka bat ikusi dugu ze ezaugarri dituzten, euskaltzale berri hauek, kontraesan batzuk bere aztertu ditugu, nola euskara asko errebindekatzen dugun, baina gero askotan oraindik gaztelaniaz nabigatzen dugun, kooperatibetan ze urrun ikusten den software librea, eta bukatzeko aipatu ditugu itzuli gara merkatuetara, merkatuaren metaforara, eta merkatu txikiak, merkatu handia orokorra ikusi dugu, eta merkatu txikiak, nola dauden batzuetan txori merkatuak, liburuak saltzeko, diskuak, eta euskaldunok askotan nabigatu beharko dugu inglesez merkatu handietan, gaztelaniaz edo frantzesez merkatu ertainetan, eta euskeraz merkatu txikian. Euskaldunok beharko dugu merkatu txiki bat sortu nabigatzeko. Eta hori izan da gaurko jarduna. Gaur agertu dodan iritzia da euskarazko kulturgintzan ardatz nire ustez izan beharko lukela herri kulturgintzak, eta horren inguruan edo ardatz horren bueltan pateratu beharko lirakela, batetik kulturaren ikuspegi modernoa edo deituko litzakena, eta baita kulturaren merkatuko ikuspegia, baina euskaldunon kasuan pentsatzen dut mendebaldean gailentzen dabilen kultur eredua ezin dugula mimetismoz hartu geuretzat, gure baldintzak estuagoak direlako, besteak beste, estaturik ez dugulako eta merkatu txikia garelako, eta kultur gaietan beste eta kulturaren adierazpen zelan baita esateko elitekoetan besteko ardura jarri behar dugula kulturgai horiek betetzen duten funtzio sozialean eta herri mailako ekintza eta dinamikatan, eta horrein behar dela lana, askotan lan nekeza, gogorra, erantzun ezailekoa, baina hor bilatu behar direla elkarlanak, berdinetik berdinerako parte hartzeak, hasi agintarien gandik eta salen ganaino, ekoizle, artista eta kasetarien gandik pasatuta, eta horrek emango diola eta ematen diola euskarazko kulturgintzari behar besteko oinarria, gero ekimen eta ekinbide anbiziotsuagoak garatu ahal izateko, bai kualitatiboki eta bai
kuantitatiboki.